zaintza lanak dira edo ditu ardatza urtengo martxoak 8ko kanpainak. Eta segatik aukeratu dugu gai hau, inoiz baino ageriago geratu dalako hainbat gauza gai honen inguruan, ez? Lehenik eta behin, zaintzaren garrantzia. Zaintzarik gabe gizarte honek ezin du aurrera egin. Zaintza behar dugu pertsona guztiak gure bizitzan zehar, eta zaintza behar dugu baita ere irauteko, lehenengo ideia. Bigarren ideia, zaintzaren ikusezintasuna. Naiz eta garrantzizkoa izan, zaintza, ez dugu ikusten, ikustezina da, eta horrezegatik gure karteletan ez dituzue pertsonak ikusiko. Eta hirugarren ideia, zaintzaren feminizazioa. Zaintza lanak gehien bat, hein handi batean, emakumeen esku daude, bai egiten dituzten ordaindutako lanetan eta ez ordaindutakoetan. Eta, guzti honek, hausnarketa bat egitera, behartu behar gaitu, eta hori da, kanpaina honekin nahi duguna. Eta horrezegatik, kanpainaren leloa galdera bat da. Nork zaintzen du? Eta hori da, bakoitzak erantzun beharko duen galdera. Pentsatu dezagun honetaz, nork zaintzen du? Ikus dezagun, ikusezina dena. Hori da, lehen pausoa, eta horren ondotik baloratu dezagun lan hau eta banatu dezagun guztion artean. Banatu dezagun, emakume eta gizonen artean, erakundeen eta gizarte osoaren artean. Kanpainak dioen bezala, egin dezagun bakoitzak dagokiguna. Izan ere, garapen ekonomiko, kultural eta ongizate maila handiko gizarte batek ezin du onartu biztanleriaren zati batek, emakumeek, euren gain hartzea zaintza lanen ardura gehiena. Batez ere, honek eragin zuzena duelako emakumeen bizi baldintzetan eta aukeretan. Banaketa desorekatu honek, emakumen desabantaila sozioekonomikoa indartzen du eta mugatu egiten ditu hezkuntzarako, bizitza osasuntsu baterako, bizitza publikorako eta ordaindutako enplegurako dituen aukerak. Gogoratu dezagun, gainera, zaintza erdigunen jartzeko beharra feminismoaren aldarrikapen handienetako bat da. Eta era berean, bada baita ere hainbat marko programatikoetan aipatzen den gai bat. Hala nola, Nazio Batuek garapen jasangarrirako agenda 2030 edo emakume eta gizonen berdintasunerako 7. planean besteak beste.